Egunon sail ofizialeko Benito Almondo filma ikusi berri dugu, eta orain hasiko dugu prentsaurrekoa. Vamos a dar comienzo. Gauza bera esaten nahi da, garrantzitsua da argazkilariak mesedez joan daitezen, atzera egin dezaten, eta batez ere flasha erabilez dezatela prentsaurrekoan zehar, estimatuko dizuet ere zutitzea galderak egiterakoan, eta gurekin daukagu, zuzendari eta giolaria, Sergio Castellito, Margarena Fontini, Penelope Cruz aktoresa, eta produzitzaileak Ilan Bagua eta Roberto Sesa. Eta zuen galderen zai daude, aurrera galderekin. Egunon, Penelope ongi etorria Donostiako zinemaldira eta ongi etorria Espainiara. Galdetu nahi dizut zein den zure harremana Espainiar zinemarekin, ze ikusten zaitugu Europako zinemara izutzen, Hollywood oso ibilia daukazula frogatu ondoren, eta noiz ikusiko zaitugu Espainian, Almodobarrekin egin duzun kameo horretaz aparte, eskerrik asko. Nik betikoa esango dut, ez naizela inoizkun. Bai, horren bai. Ni ez naiz inoiz joan. Sortea izan dut, batera egiteko hemen egiten dituen lana, kanpoan eskaintzen zizkidatenekin. Eta nire lehen filmatzera joan nintzenean, joan etorriko txartelarekin joan nintzen, eta horrela ibili naiz gehienetan Estatu Batuetan. Beraz, orain arte ez bada aldatu, nire asmoa berbera da, gehiago, are gehiago. Lan egiten jarraitzea nire herrialdean ahalik eta gehien. Kaixo? Kaixo, egunon. Penelope. Filma oso arriskutsua da, personaia oso arriskutsua da, eta gustatuko litzaioke kontatzea zer ikusi duzun personaia horretan. Zein izan den erronka espezifikoa emakume horrena, eta Castellito fisikoki gaizki tratatzen zaitu? Ze beti agertzen zara bere filmetan, agertzen zaren bezala, eta kontatuko diguzu esperientzia hori, emakume adindu bat interpretatzearena, antzestearena, nolakoa da barne bidaia, ez hainbeste makilaia. Egin dudan biletan, bai Sergiok, bai Margaretek, personaia zoragarriak oparitu dizkiate, oso zailak, hau egin dudan zailenetako bat, da, pertsonaia 20 urtetik 50 arte doa, eta filma hastean ia emakume bat izatera doa, eta bukatzen denean nerabe baten ama da. Eta ikusten duzu kolore horietan guztietan barrena ibiltzen. Denetari gertatzen zaio, Italiako personaiari gertatzen zitzaion bezala. Hemen zailtasuna, gaineratua, gehien izutzen ninduen gauza zen adin desberdintasunak, ze inoiz ez baitut izan alako personairik. Emakume berbera 20 urterekin eta 40 koska urterekin. Eta emakume berbea izatea, gero hizkuntzaren zailtasunak, noski. Emozionalki asko eskatzen zuen personaia zen, baina niretzat harribitxia zen, novela hori irekitzea eta gidoia eta ikustea konfiantza hori jartzen dutela nigan halako pertsonaia konplexu bat emanez, sorte bada, ze horiek izaten dira guk bilatzen ditugun pertsonaiak, baina ez dago gure esku horiek izatea, beraz eskerran honekoa naiz, ze egin ditugun bi filmak oso garrantzitsuak izan dira niretzat maila askotan. Ez bakarrik profesionalki. Kaso, Rosana Vázquez naiz, Argentinakoa. Galdetu nahi nizun, ea nolakoa izan zen Bosnian Sarajevon filmatzea, eta nola ari zaren Ridley Scotten aginduetara Javier Bardemekin batera nolakoa den esperientzia hori. Bueno, Sarajevokoa guretzat bertan filmatzea oso garrantzitsua zen.
eskuzabalik hartu gintuzten, historia asko partekatu zituzten gurekin, eta historia horiek lagundu ziguten apurtxo bat gehiago ulertzen, halako gerra ulergaitz eta konplexu bat oso zaila ulertzen baita haientzat ere. Beraiek ere, serbiatarrek, kroaziarrek, bosniarrek ez dute ulertzen nola iritsi zen puntu horretaraino, basakeria horretaraino. Eta guretzat oso garrantzitsua izan zen bertan egotea, bitan joan ginen, zeren eta 3 urte sasoi behar genituen, udaberria, uda eta gero negua. Eta oso garrantzitsua izan zen, ze pertsonaia bakoitzak bere gerra pertsonala dauka, eta Gemarena oso lotuta dago Sarajebon bizi izandakoari, eta iluntasun horretatik sortzen da hain desiratua den seme hori, modu ustekabeko batean iristen dena bizitzara, baina hori da bere bizitzako benetako gizona, ze gainontzeko amodioak galduz baitoa. Eta beste galdera Ridleyrekin egin ari garen filmakea, eta oso ongi. Ez daukagu estena komunik, beraz ezin dizute esan, ez daukagu bakar bat ere elkarrekin. Nire estena guztiak, Michael Fassbenderrekin dira, eta Cameron Diazekin, giroi zoragarria da, Cormac McCarthy'rena, eta horretan ari gara. Danimarkatik nator, eta galdera bada zuretzat, Peneloperentzat, nola ikusten duzu krisi finantzariaren eragina filmak egiteko orduan, eta nola ikusten duzu Espainiako zinema? Produzitzaileek ere erantzun dezakete. Espainieraz erantzun dezaket? Galdetzen diatenean, saiatzen naiz erantzuten, pentsatuz herritar bakoitzak daukala eskubidea bere iritzia ematera, balio ez gehiago ez gutxiago duena besteena baino. Baina gaia oso delikatua da, eta zenbait aldiz nire hitzak manipulatuak izan dira, eta orduan beldur ematen dit gaiaz mintzatzea. Batez ere horrelako egoera batean, ze egoera oso larria da, jente asko oso sufritzen ari da, jente oso gezki pasatzen ari da, eta nik ez daukat erantzunik gauzak nora konponduko diren. Uste dut nire gremioari dagokionez zer egina dagoen horretaz ari bazara, uste dut inoiz baino gehiago elkartu behar dugula eta bilatu alorako optimismo bat borrokatzen jarraitzeko, horren jende asko ukitzen baitu. Ez bakarrik antzezleak edo zuzendariak, familia asko daude gertatzen ari denaren atzean, eta bizitzen ari direnak, beste edozein persona, beste edozein lanbideko personak pasatzen ari den bezain egoera larria eta gaizki pasatzen ari direnak, milioika pertsona gure herrialdean. Baina gaia oso larria da eta oso zaila. Galdera Kastelitorentzat da. Kontatuko diguzu, pixka bat, zein den italiar zinemaren egoera orain, Berlusconiren gobernuaren ondoren, ze garai hartan gaizki pasatu baizuen zinematografia italiarra, nola dago orain egoera italiar zineman krisia delata, eta zein da zure urrengo proiektua, eskerrik asko. Lan 25 bat urte daramatzat egiten, lan hau egiten. Edo nola ere ulertzen duzue. Nik lan hori 25 urte daramatzat nire lanbide honetan, eta arrez geroztik ari naiz italiar zinemaren krisia zentzuten. Argi dago, italiarrok lortzen dugula zerbait ona egitea krisian ez bagaude. Krisia ez da zinemarena, krisia ez da espainiarra, ez da italiarra, krisia europarra da. Europari gabe ez goaz inora. Nik uste adibide bat erakusi dudala zinema europar garrantzitsuarena. Hau ez da koproduzio italo-espainiarra, eta estimatzen diet nire gure koproduzitzaile espainiarrei, Telecincori, Alberto César, zeren alegina handia izan baita.
eta krisiari dagokionez, film hau egitea, Kroazia, Bosnia eta Italian filmatutako film hori, hau zinema europarraren adibide bat da. Kalitateari eusten saiatzen dena, eta aldi berean saiatzen dena ere, zerbait kontatzea, iraungo duen zerbait, guztion oroimenean geratuko den zerbait. Hau da, Europako azken gerra handiaren historia. Ni dokumentatzen hasi nintzenean, film honetarako YouTubera joten nintzen, eta esan behar dut, lehenbiziko bideoak denak Espainiaraz zirela. Garbi dago, lehenbiziko kazetariak behar bada Espainiarrak izan zirela, eta ingelesak. Hau beraz, gerra handi bat izan da, guk ez ikusiarena egin dugu, oporretan geundelako Riminin edo beste donon. Eta marko handi horretan, eta hori kontatzen ari naiz erantzun bat delako, nola gainditu krisia, filmak egiten ditugu historia kontatzen dituztenak, ahalik eta universalenak, eta aurre egiten dietenak Amerikar zinemara beti argudio berberak beste modu batera kontatzen baditu. Orduan, marko handi horren, gerraren horren barruan dago emakume gazte horren gerra, bere bizitzako 25 urte zeharkatzen dituna. Hau da krisia gainditzeko modu bat, istorioak idazten saiatzea, kontatuko dutenak modu ahalik eta universalean ariak, argumentoak, eta lotu egon ez daitezela beren zilborrera. Penelope Politori, ongi etorria. Jamon denoi gustatzen zaie eta hori gertatzen zaizu zuri. Ze alde dago antzestlea izatea, hispanoko jatorria izatea, izan da. Alderik baldago. Nire kasuan, ni beti sentitu izan naiz gonbidatu bat modu da. Handi pasatzen dena. Lehenbiziko filmarekin, hemen egin nuen lehenbiziko filmarekin bezala, sentitu nintzen. Lehenbizikoa eta azkenekoa, gonbidatu egin naute hau egitera, eta hemen bukatuko da, pentsatzen nuen. Estatu Batuetara jo nintzenean, Stephen Friesekin, nik birestsi izan dudana, gauza bera gertatu zitzaidan. Pentsatu nuen zala bat eta kito. Eta beti sentitu izan naiz horrela, gonbidatzen jarritu dute, denbora pasada, eta berriro itzuli naiz Europara. Eta aldea proiektuak eta zuzendariak markatzen du, ez horren beste han egotea edo hemen egotea. Han egin ditudan film asko, independenteak ziren, aurrekontu txikikoak, eta hori ere, modu artisauago bat da filmatzeko, gehiago da hemen egiten dugun modura, eta nik gehiago identifikatzen naiz modu horrekin, lan egiteko orduan. Eta gero, egin ditut bizpairu superprodukzio, badakit nola filmatzen diren film horiek, baina ez da normalean egiten dudana. Egin izan dut interesgarria da egitea, ikasteko ere nola egiten den, ze hori alako jolas parke bat bezala da, baina ez nahu erakartzen, ze horretan ez dituzu personaia honenak aurkitzen. Zorionak pen. Jakin nahi nuen, zer aurkitzen duzuen elkarrengan, elkarrekin lan egiteko hain modu unkigarrian, batez ere non timua bere filmean, ikusgarri iruditzen, ontan ere bai, eta gero alturen izun, Anita Delgadoren proiektuaz, ze gertatuko da printzesa espainiarrarekin? Ez da ezer gertatuko, ze urte pare bat egon ginen aurrera eramaten saiatzen, harik eta familiak esan zuen arte, ez duguna filma egitea, orduan une hartan nik atzera egin nuen proiektuan. Ez dago nire planetan, inor molestatuko duen zerbait egitea, zertarako film bat egiteko, ez du merezi. Are gehiago, pertsona horietako batzu ez daude bizirik, beraz errespetu guztia, familiaren erabakiari dagokionez. Eta zer ikusten dugun elkarrengan? Sergi ezagutu nuen ez, Hotel Rafaelen, Parisen,
irakurri berria nuen Margareten eleberria, eta obsesionatu egin nintzen, non Timo bere nobelarekin, eta ikusi nuen, eta niri gustatzen zitzaidan, miresten nuen, aktore gisa, eta iruditu zitzaidan han interesgarria, eta nola hitz egiten zidan personaiaz, eta nola egin nahi zuen filma, eta konbentzitu behar izan nuen, zenik ez bainekien italieraz, non Timo beren, eta esan nion, behira, ikasi egingo dut, eta bidaliko dizut, eta ala izan zen, horrela eman zidan personaia, duela urte batzuk, ja. Baina bilera hartan nik ez nekien hitzik ere, eta konbentzitu behar izan nuen. Penelopek zuzendari batek ezin du gehiago eskatu, zeren eta kolorez beteta dago, eta aldi berean zuria da, beraz koloregarria da. Gaitasun bat du, arrisku guztiak bere gain hartzeko, eta aldi berean oso handi nahia da, bere interpretazioari dagokionez, beti saiatzen da gehiena lortzen egiten duen horretan. Uste dut niretzat harekin lan egitea, Margaretekin izan dela, gehiago izan dela giza abentura bat, lan profesional bat baino. Penelopek filma egin du aurdun geratu eta aurra izan eta urtebetera horrek esan nahi izan du. Margaretek 4 seme ditu neriak, eta hala ere lortu du idaztea umerik izan ez dezakeen emakume batez, eta zurearen kontrakoa den hori kontatzeko gaitasun hori horretan dago talentua. Eta horrek ematen dio zerbait film honi. Bueno, hasteko esan nahi nuke, eskerrik asko Margareti, historian, sartu dituen historiengatik. Beira, zure hitzak erabiliko ditut. Badago estena zoragarri bat, eta bertan dago azalpen bat zuen kezkez, baina ez dut ondaktuko, badago beste estena bat gustatu zaidana, jendeak beste hitzak oparitzen ari direnean, eta adierazten dute haientzat oso indartsua dena. Orduan, zein da hitz indartsuena zuretzat? Gustatzen ez zaiena, eta bigarrena denentzat, Twice Born da izenburua ingelesez. Aukera izango banu berriro jaiotzeko, ze aldatuko zenukete zuen bizitzetan. Eskerrik asko. Uste dut, eskerrak behar dizkiot, personai, emakumei, orduan, bakea zen lehen izenburua, liburuaren lehen izenburua, gero aldatu egin nuen. Berriro, jaioko lize aldatuko luke? Gustatzen zait izenburuarena, filmetatik titulu desberdinak irten daiteke, italieraz Venuto al Mondo, da, ez dakit hitzez hitz. Izenburuen kontua oso interesatzen zait, Espainiaraz Llegada al Mundo da, zoragarriena zela itzuli zen liburua, editoreari asko gustatu zitzaion, esaldi hori niri asko gustatzen zait Espainiarazkoa, Volver a Nacer. Bitan jaioa da ingelesez. Honetan ez da bitan jaiotzen umea bakarrik. 2 ama daude.
badago uartean geratzen den ama eta itsasontzian geratzen den ama. Izenburu jolas honetan dago filmaren gauza honetako batzuk. Errazonamendu asko sortzen dituelako filmak norabide desberdinetan. Nik orain bezala egin nahi nuke orain arte egin dudana, batez ere nire lau seme-alabak. Eraginik izan aldu zure amatasuna pertsonari aurre egiteko orduan, eta gero, ze pentsatzen duzu laguntzen erosketari dagokionez, eta bezaren igoera zinema txarteletan, zer duzu, ze uste duzu, bat denok uste duguna, hori da nire iritzia, dela izugarria da, beldurra handia ematen dute hartzen ari diren erabaki askok, baina ez dut zinemaren gaiara eraman nahi bakarrik, hori gauza orokorra da. Esate baterako hezkuntzan tximetatik tira egiteko da. Ze hori gabe noragoaz ez daukagu ezer, ez daukagu etorkizunik. Neska mutilek ezin badute behar bezalako hezkuntza bat hartu, hori da askatasunaren sinonimoa. Hori gabe ez dago ezer. Hori da gehien kezkatzen nauen gaia, hartzen ari diren erabaki guztien artean, hori da puntu larriena. Baina berriro gai horretan ez sartzeko. Nik orduak emango nituzke, honetaz hitz egiten, Ni personaiari lotuta negoen, eta uste nuen oso ongi ulertzen nuela, eta proiektura sartu nintzen, filmatu baino 3-4 urte lehenago, gauza asko gertatu ziren horien artean, eta besteak beste ama bilakatu nintzen, eta hor konturatu nintzen, uler zitekeela personaia beste maila asko sakon batera, eta ulertu emakume horrek zer den hainbeste desiratzen duela, bizitzak ematen ez diona, ze seme-alabarik nahi desiratzen ez duen emakumea oso zoriontsu izan diteke, baina desiratzen baldin baditu jemak bezala, hori bizi du halako hutsune bat bezala. Eta inoiz ezin da suspertu horretatik, eta azkenean semea iristen zaio modu ez ustekabekoenean, baina obsesionatu egiten da bera, seme hori aurkitzeko ideiarekin, medikuak esaten dionean ez duzu inoiz lortuko guztiz idorra zara, eta hor hasten da gerra personal hori, bilaketa hori, semearen bilaketa hori. Amaieran iristen da, Pietro da, badakizue Estefe eta Margareten semea dela, eta bea da film honetako argia. Darian Shigman nahez, Argentinako kegarena, batez ere, zoriona filmagatik, eskerrik asko ona etortzeagatik, eta gure aurrean egoteagatik, Oscar bat irabazi zenuen, Bige Cristina Barcelona filmean, eta hor, poli maitasuna zegoen, Eskarletekin banatzen zenuen senarra, esan nahi dizut, maite mindutan agora zurekin, eta ezkontzea eskatu nahi zaitu jende honen guztiaren aurrean, nazioarteko kameren aurrean, eta hiruko bikote miresgarri izan liteke, eta nola ateako naiz ni honetatik, baiezkoa edo ezezkoa emanez, tamalez ezkontutan nago, Argentinan ez dira jola, Las Vegasen ere ez. Tori ez du balio handirik, baina balio afektiboa bai. Behar bada, argazki bat atea izango dugu gero. Eskerrik asko. Y damos paso a la siguiente. Eta hurrengo galdera. Zorionak, Penelope ezkontza honengatik. Jakini nuke, zeinten galdera bilontzat berbera da. Penelope irudika lezake italiar zinemako aktoresa haiek, hainbeste ospea eman ziena, esaterako Sofia Loren, Silvana Mangano, bersio berri bat egingo balitz Arroz Amargorena, Penelope Cruz ikusten dut bertan. Bada estena bat film horretan, La Serxara, Sofia Lorenekin,
Penelope Cruz izango litzateke herentzia hori? Berriro jaurtitzeko italiar zinema aktores handiekin eta Penelope hartu du, jada, oinordetza. Guretzat, guk italiartzat hartzen dugu. Hasteko italieraz, antzesten dulako osongi. Eta gainera, berez datorkio haien jarraitzaile izatea. Claudia Cardinaleren antza pikin bat ere badu, Silvana Manganorena ere pixka bat, Gina Lollobrigida. Mundu hori guztia oso, aktoresa oso politena eta oso behartsuak. Eta osagai hori ere garrantzitsua da, aktoresa horientzat. Ez ziren burgesak. Eta horrek alde handia egiten du antzezle horien kalitatean eta estiloan. Proiektuak iritsiko dira, bai. Ez guk esaten dugu beti, ez dagoela bi iruri gabe. Esan nahi nuke esaldi bat, niretzat esaldi honek giratu nau film hau egitean. Liburuko esaldi bada eta dio. Labidez, bizitza zulo bat da, beste zulo batengan sartzen dena, eta harrigarria badirudi ere, bete egiten du. Niretzat hori da filma, hori da filma, hori da maitasuna, zulo bat da, denok saiatzen gana nola edo ala betetzen. Filma kontatu nahi digu, Jemak eskua sartzen duela zulo izugarrienean, gerrarena, oinazarena, eta hortik lortzen du argi bat ateratzea, aukera bat, eta hori da Pietro izeneko bere semea. Eta bera da Pietro berriro jaiotzen dena. Gogoan dut, non Timoberen erabaki zenuela, Italiatik Espainiara bikoiztea, zer gertatuko da hemen? Ingelesezko elkarrizketekin eta italieraz diot, zeren eta Woody Allenen azkenekoan bikoizketa eginda denak espainieraz egiten, eta horrek asko aldatzen du dena. Zer egin behar duzu hemen? Eta Sergiok zer ikusirik izan aldu bikoizketarekin? Ez, nik ez den neure burua bikoiztuko, aspaldi ez dudalako egiten bikoizketa lana, kanpoan egiten ditudan filmena, nahiago dut jatorrizko bertsioa ikustea jendeak. Hori da nire iritzia. Eta saiatzen zarenean horrelako zerbait bikoizten, eta inbeste azentu daudela, eta asko korapilatsua da, erabaki zaila da. Neri asko kostatu zitzaidan, urteak eman dituen dudatan, gero batzuetan egin nuen, baina azkenean erabaki nuen ezetz. Filma bat dela, eta ez daudela bi hiru bersio filmberarenak, dala jatorrizko bersioa da filma. Sergiok izan aldu zer ikusirik Espainiara bikoiztutako bersioarekin, gainbegiratu du Espainiara bikoiztutako filma? Ez. Nik guztiz ados nago Peneloperekin. Niretzat bersio bakarra da jatorrizko filma zuzenean interpretatua. Bestalde, Penelope izatearen abantaila handietako bat da sinesgarri egiten duela italiera eta ingelesa, halako naturaltasun batekin. Guretzat, ingelesa eta italiera izatek dugun oso antzekoa baita. Baina hori da, berriro horrepekatuko du, baina horrek egiten du filma europarra, nazioarteko zentzuan. Zer eta emakume bat italieratik abiatzen da, italieraz dakiena, aradoa, bosniarrak aurkitzen ditu, ingelesez hitz egiten dutenak. Denek egiten dute ingelesez. Personekin bikoiztu egin behar dira filmak ulertzen ez denean. Italian bikoiztu egin da filma, baina guztiz bikoiztua dago, eta behar bada Espainia gauza bera egingo da. Baina filma, espero dut,
ikusle gehienek jatorrizko bertsioan ikustea, horrek ematen baitio kolorea eta horrek ematen dio egia.